Kaixo eta izan ongi etorriak gure kanalera. Oraingo honetan geometria analitikoko beste ariketa bat batzeko dugu. 2012 urtean USE hautaprobetan agertutako ariketa hain zuzen ere. Euskal Herriko Unibertsitateko hautaproben barruan. Matematika 2 probakoa da eta ariketak dioenez plano bat ematen digu eta perpendikularra dena segmentu AB segmentu batekiko. Bi zati luzera berdineko bi zatitan banatzen duelarik. A puntua bat 00 puntua da eta eskatzen digutena da B puntuaren koordenatuak aurkitzea eta AB segmentuaren intersekzioa edo ebaki puntua aurkitzea planoarekin. Irudian ikusten dugu nola AB segmentua nola geldituko litzateken planoarekiko perpendikularra izanik eta planoaren ekuazioa. A puntua bat 00 izan da, horperen ordez A idatziko genuke, eta hori bat 00 puntua izango litzateke. C puntua intersekzioa, segmentu AB segmentuaren intersekzioa planoarekin izango genuke, eta B puntua berez segmentuaren beste muturra, baina baita ere A-ren puntu simetrikoa planoarekiko. Orduan hau da, puntu simetrikoko beste ariketa bat, baina beste era batera edo idatzia. Segmentu bat erdibitzen duen plano batekiko, bi muturrak eta ebaki puntua kalkulatzeko eskatzen digute. Beraz, lehenik idatziko genukena da planoaren ekuazioa eta puntua. Eta ondoren, zuzen bat eraikiko dugu, zeina perpendikularra dena planoarekiko eta A eta noski Btik igarotzen dena, A eta B puntuak barneratzen dituena. Eta gero intersekzioa edo ebaki puntua aurkituko genuke zuzen horren eta planoaren artean. Orduan hor A puntua daukagu, planoaren ekuazioa orokorra edo implizitoa daukagu. Eta hor, txuriz baditu koordenatuak bat 00 puntuarenak eta gorriz planoaren koefizienteak, bat. Eta bi datu horiekin R zuzenarekiko dugu. R zuzena perpendikularra da planoarekiko eta A puntutik eta B puntutik ere bai, baina oraingoz A puntutik igarotzen da edo A puntua barneratzen du. Orduan, zuzen hau da garrantzitsuena ariketa hau ebasteko. Ebaki puntua, intersekzionez, aurkituko genuke puntu generiko hauek Isa, I eta Z ordezkatuz planoan. Eta horrela, lambda berdin bat baliora iritsiko ginake. Eta lambda bat denez, lambda bat denean Isa, I eta Z zuzenean eta baita ere planoan, ze puntutan elkar ebakitzen duten kalkulatuko dugu. Beraz, lambda berdin bat denean, lambdaren lekuan ordezkatuko genuke bat, eta horrela intersekzioa puntua edo ebaki puntua aurkituko genuke. Hor planoa lambda bat denean, planoa eta zuzena biek, baina zuzenean ordezkatuko dugu, zuzenaren ekuazio parametrikoan. Bat gehi bat puntuan orduko genuke. Beraz, bat puntua izango da, C puntua edo ebaki puntua eraiki dugun zuzena, beraz segmentuaren rekin bat datorren zuzena, eta planan arteko ebaki puntua, bat.
izango da gure intersekzioa, eskatzen zigutena. Eta bestalde eskatzen digute baita ere B puntua edo segment AB puntuaren beste muturra, ez? Jakinik erdibitzen duela planoak, beraz. Definizioa zehazki haren puntu simetrikoa. Haren puntu simetrikoa planoarekiko kalkulatuko dugu. Eta horretarako baditu ohiko formulak, C ezagututa eta A ezagututa, B isolatu dezakegu formula hauetatik. Azkenean C, A eta B-ren erdiko puntua da, ez? Orduan A eta B-ren koordenatuak batuz eta zati bi eginda, lortuko genuke C-ren koordenatua. Ez ezaguna kasu honetan B puntua da. Orduan formula ekuazio hauetatik eskatuko genuke B isa, B i eta B zeta. Eta horiek dira B puntuaren koordenatuak, 3, 2, 2, zehazki. Gure puntua, planoarekiko A-ren puntu simetrikoa dena, B, 3, 2, 2 puntua izango da. Eta gero ikusiko genuke nola gelditzen diren elementu guzti hauek planoan ez, espazioan, hiru dimentsiotan, eta lehenik A puntua eta planoa ikusiko genituzke. Hori da, berdez planoa, eta puntua A puntu bezala, edo segmentuaren muturra, ez, kasu honetan. Segmentuaren bi muturretatik bat, lehenengoa. Planoak erdibituko du segmentu hori, eta beraz distantzia berdinera dago planoa A-tik eta B-tik. Hor daukagu puntua, A puntua, urdinez. Ondoren ikusiko genuke R kalkulatu dugun eta segmentua, AB segmentua barneratzen duen R zuzena, era parametrikoan kalkulatu duguna. Eta gero C puntua edo ebaki puntua segmentua eta planoaren artean. Hemen GeoGebra 3D erabiltzen ari gara, orduan planoak eta zuzenak eta puntuak irudika daitezke. Hor C puntua daukagu, ebaki puntua segmentu edo zuzena hau, honen eta planoaren artean. Eta azkenik B puntua sartuko genuke GeoGebran, azken puntua kalkulatu duguna, eta ikusiko genuke zuzen berdinean dagoela, beraz segmentuaren beste muturra da, eta gainera perpendikularra dela eta distantzia berdinera daudela A eta B planotik. Beraz dena berrestuko genuke gure soluzioak egokiak direla, ez, benetazkoak direla. Horrelako adierazpenak, horrelako azalpenak gustuko badituzue, emaiozue, klikatu ezazue gustatzen zait botoia, eta arpidetu zaitezte kanal honetara. Mila esker!